Ander, gauza handi bat egitea oso gertu geratu zea etxean Euskal Txapeldun izatea, seguro gaurko egunarekin denbora asko egon zarela pentsatzen, eta 15 segundo batik ezin izan duzu amitxa bete. Bai, egia esan egun oso politia, hasieratik ja bidea ondo atea zegoena, iesaldi hona harrapatu dugu, eta gero kepan izugarrizko laguntza datzeko laguntzakin, justu horri bilia borrokan. Osart jokatu duzue handbon, hasieratik bitxorrenduari indartzuenak zaretenak, aurrera bidali iesaldiaren alde, zenik izango duke, horrelako lasterketa potente batean, talde potenteak din, iesaldiak hain erraz izango zuela, iristea zeune oro, minutu batera, 2 minututara gontzazte. Bai, egia esan horre duki dut denboa guztin, baina aurrekok nahiko indartxu jungeak denboa guztin, da bukaeran bakoitzek altzu nahi indo eta metaino. Lehenengo apostua iesaldia izan da, bigarrena Barbarin bera, ez dakit espero zenuen koskitz zurekin eramatea edo bakarre junda izan duen? Bai, banekin borskitzeko sondo geizten zola eta Barbarin eune asten askotan pasatzen geha eta nola sondo ezautzen duen tope jetxi da. Eta gero, azkeniko igora horretan Barbarin gora, hortxe, 15 segundu zian, ez dezu lortu hain ia segundurik mostea, baina imagina dezaket, ero moduan jetxi zarela. Bai, azkeneko subidan ja altzan nahi da eta gero ja goiti bera tumba bierta esatean da. Ere, sentsazio polita, Espei txapeldun izanik, oso maila onda mandezu gorkoan eta etxean, gainera etxekoen aurrean, animo pila jasota. Bai, egia esan oso politia gaurkoa, herrin, jende askokin, da denai eskerrik asko. Zorionak. Eskerrik asko.